emakume zuzenak, okerrak irtenak, moja txintxoak eta zerrama irtenak. Itxusiak politak, atletak, konplize ditut eta... Gaur oso garrantzitsua den zerbaiti buruz hitz egin nahi dizuet. Parekidetasuna eta pertsona guztien arteko errespetua. Martxoaren 8an emakumeen nazioarteko eguna ospatzen dugu. Pertsona guztiek aukera eta eskubide berdinak dituztela gogorarazteko. Eta emakumeen aldeko eta emakume langileen aldeko borroka jarraitu behar dugu. Feminismoari esker mundu hobe baten amestuko dugu eta ibaiek horren aldeko guztua egiten dugu. Martxoaren 8an eta egunero emakumeen aldeko borroka jarraitu behar dugula. Etorkizuna feminista izango da, ala ez da izango. Egin dezagun lan mundu hobe baten bila. Agur! Agur! Hurrengo arte! Direnak, katemeak gorilak, panterak zezenak, konplize ditut eta maite ditut denak. Konplize ditut eta maite ditut denak.